Kaixo launak. Zemuz? Gaurko saioan, enpresaren munduaz ikuspegi orokor bat garatzen aleginduko naiz. Izan ere, enpresaren munduari eskaini diogun lehen bideoa da eta etzaigu gaizki etorriko, enpresaren berri izatea modu orokorrean. Enpresaz hitz egiten dugunean, fabrika bat irudikatu ohi dugu. Baina hori enpresaren alderdi bat baino ez da. Bestalde, enpresario hitza entzuteaz bat, diruz jositako pertsona bat irudikatu ohi dugu, eta hori ere ez da erabat zehatza. Saia gaite zen gauza bakoitza bere tokian jartzen. Ea bat, egingo dugun lendabiziko gauza enpresa zer den agertzea izango da. Ez da ez lan erraza, enpresa zer den bi hitzetan agertzea. Lege gizonek eurek ere ez baitute orain dik enpresaren definizioa osatu. Batzuek diote, enpresa pertsona juridiko bat dela. Beste batzuek berriz, aparteko ondare bat dela diote. Eta bada enpresa erakundetzat hartzen duenik ere. Ekin dieza jogun beraz, urratxez urratx. Gaur egun bi ekonomia mota bere izten dira. Sozialismoaren ekonomia sisteman, gobernuak erabakitzen du plangintza ekonomiko orokorra eta enpresak haren helburuak betetzen ditu. Gauzak horrela, merkatuak ez du eraginik produkzioan. Kapitalismoaren ekonomia sisteman ordea kontrakoa gertatzen da. Enpresak lehen da bizi merkatuari begiratzen dio. Ondoren, merkatuaren portaeraren arabera erabakiak hartzen eta gauzatzen ditu, kode zibilak eta merkataritzakoak ezarritako aginduak kontuan hartuta. Dena dela, esan beharra dago, enpresak lotura estua duela kapitalismoaren ekonomia sistemarekin. Berarekin batera jaio baitzen eta bere oinarria baita. Ikus ditzagun ba, grafiko horretan ikusi ditugun hiru faktoreak betik gora. Kapitalismoaren ekonomia sisteman, enpresak merkatuko legearen arabera antolatzen dira. Izan ere, enpresaren jarduna merkatuaren onarpenean oinarritzen baita. Are gehiago, gaurko mundu konpetitiboan. Konpetitibitatea dela eta enpresarioaren zeregina benetan arriskutsua suertatzen da. Horregatik, merkatuaren ikerketarako teknikak biziki garatu dira. Kontsumitzaileen jarrera eta motivazioak ikertzen dira eta aldi berean publizitatearen bidez haiengan eragiten da. industria ekonomiaren hasieran enpresarioa zen kapitalaren jabea eta kapital hori arriskuan jartzen zuena. Gaur egun aldiz, enpresarioa profesional bat da. Produkzioa antolatzen eta zuzentzen duen profesionala. Ez du derrigorrez kapitalista izan behar. Alegia, ez du derrigorrez dirua jarri behar. Bai ordea, bere zinezgarritasuna enpresario profesional honek beraz, ekonomiaren errealitatea aztertu eta interpretatu egiten du, etorkizuna iragarri eta ekoizpen prozesua antolatu eta zuzendu. Enpresaz eta enpresario ez ari garela, ezinbestez, etekinaz hitz egin behar dugu. Etekina baita, enpresaren benetako motorea. Enpresa horok ahalik eta etekina handiena lortzeko helburuz bideratzen du bere jarduna. Baina kasu honetan ere, merkatuak agintzen du. Merkatuaren kompetitibotasunak mugatzen ditu enpresarioaren etekinak eskaera eta eskaintza orekatu behar baititu. Etekinak etekin, aitortzekoa da, enpresarioak errenta individualak sortzen dituela, eta enpresak nazioko errenta bideratzen. Hau da, enpresarioak ekoiztutako ekaiaren bidez, ekoizpenean parte hartu dutenei dagokiena ordaintzen die. Eskeman, argi asko ikus daiteke hori. Azken urteotan, enpresarioek gero eta argiago ikusten dute enpresaren kudeaketan soldatapekoek ere parte hartu behar dutela. Etekinek zein galerek denengan eragina izan dezaten. Beraz, enpresa errealitate ekonomikoa ez ezik, errealitate soziala ere bada. Eta errealitate hori arautzeaz, zuzenbide zibila eta merkataritzakoa arduratzen dira. Listo. Enpresaren definizioari hurbiltzeko moduan gaude. Enpresa kosmos bat dela esan genezake, non instituzioek, merkatuak, legeek eta politikoek ezarritako araudiei jaramon eginez, elementu materialak, pertsonalak eta harremanetarakoak antolatzen diren.